Asier Larrinaga jesarri zaigun mailan. Asier, arratsaldeon. Liburuarekin zatoz. Bai, liburu barriarekin. Liburua, badau lan bat honen atzien, eta, bueno, denbora askoko lana, eta zure lanbidearekin lotuta be bai, hementxe Euskal Irrati Telebistan euskara arduradun zabiltz, euskerari buruz hitz egingo dugu, estandarrari buruz hitz egingo dugu, baina komunikazio momento bakoitzak eskatzen duen, bueno, hizkerak kontuan izan da, apurtxo bat kolokiala bildu nahi izan duzu liburu honetan. Bai, bueno, hau, esan duzu moduan, hau ez da, bueno, atzo edo iazko urtean lantzen hasi ginen gauza bat, hau urteetan lantzen ibili garen gauza bat da, zek ekarri du honen beharra, bueno, telebistan, era honetako programetan eta esan dezagun, bueno, hizkera formala edo albistegietan ere, neurri bateko formaltasun erabiltzen dela, baina hortik aurrera, programa arinagoetan, bikoizketan, umeentzako programetan, beste erabateko beharrak igartzen dira, hizkuntza kolokialagoa ez hain formala erabiltzeko beharra igartzen zen, eta, bueno, guri euskara zerbitzua garen aldetik, erantzunak eskatzen zizkiguten, ez da, eta, bueno, hortik etorri zen, apurka-apurka, materialak lantzen joatea, hiztegia lantzen joatea, irizpide batzuk lantzen joatea, eta, bueno, alde teoriko eta praktikoa izango dugu zelan esateko, hemen hiztegi antzeko bat, eta bildu dituzue, bueno, hainbat adibide. Asier, baina Maiterekin hitz egiten dugu askotan, Maite gaztiekin zabiltz lanien, eta sare sozialen erabilera, eta era informalago baten, nola egin erakargarri gure mezu edo zelan hitz egiten dugun, geupez berdin hitz egiten dugulako hemen, edo kafe makinan gauzenien. Bai, eta leheno Asierrekin hitz egiten genuena, ez? Urte askoan izan naiz euskara irakasle, jakintza ikastolan, orduan, zan nahi dut beti honen behar hori ez, gaur egun unibertsitatera zoatz eta ikasle guztiek, ni nagoen Mondragon Unibertsitatean behintzat ere, ikusten da, klase guztiak euskeraz dira, giro euskalduna da, dena euskaraz eta bar, eta hala ere ikusten da jendea gaztelania hitz egiten eta hori. Eta orduan, esparru informal horretarako baliabideak eukitzen ikusten dut ezinbestekoa dela. Eta beti hori faltan sumatu dugu. Horretara datorra purtsu bete bai, Asier. Bai, guk hau liburu hau, lehenengo gure behar izanetarako landu dugu, gioilari, programa sortzaile, aktore eta olakoengan pentsatuta sortu dugu, baina konturatzen gara esaterako hezkuntza mundurako ere oso baliagarria izan litekelak, esan duzun gaitik ez da, eskoletan, ikastoretan eta hizkuntza formala, eredu formala lantzen da, baina gero jende horri batez ere ikastetxean euskalduntzen diren gaztei zer eskaintzen zaie gero lagun artean eta ibiltzeko. Oso gauza gutxi. Oso gauza gutxi euskeraz ez dagoelako landuta. Ez dagoelako bilduta, ze euskeraz existitzen dira. Egon badago. Baina purtsu bat Maitek zioenaren arira, kontu hau aspalditik dator. Kontu hau jarraitzen gabiltz, aspalditipe bai. Estrategikoki jarrita daue bai, Asier apurtxu bet, kolokialari, bilketa, dagokien balio emon, eta bar. Bai, garbi dagoelako, azkenean, euskararen biziraupenaren gakoa erabilpena dela. Euskararik erabiltzen espada, ez du aurrera egingo. Eta zer behar da, batez ere, gazte jendea eta erabiltzera animatzeko, eurentzako moduko euskara. Eta ikastolan ikasten dena, ikastetxetan ikasten dena, ez da. Ikastetxetan ikasten dena formala da, baina falta da beste... Esparru hori. Eta falta dira nik uste baita baliabideak, ez? Nik uste dut liburu honetatik atera litezkela gauza oso interesgarriak baliabide digite. Bueno, nire baita euskara beste esparru batzuetara noa ez. Eta nik uste dut hemen altxor preziatu badagola, batez ere gero eratortzeko gauzak eta ekartzeko beste testu inguru batzuetara, ez? Nik ikuste dutena da beraiek erabiltzeko horiek sekuentzia didaktikoetan sartu behar direla, lanketak egin behar direla, eta nik uste dut hemendik, nahia aurrekoan hasi nintzen irakurtzen, ikusi nuen, historia guztien nondik zetorren, eta hori dena, eta gero esaten nunik, nik honekin, oaintxe bertan, ze dauden baliabidekin eta dauden gauzekin, zer ez nuke, ez genuke aterako hezkuntza munduan honekin, ez? Dauden
dauden gauza mordoarekin. Baina jarraitzen dugu kateatuta estereotipoetan, galdetu nahi zut Asier be bai, atzo bertan Twitterren ari baten, egon nintzen, apurtxo esututa be bai, euskalki egin hasten dugulako guztia, eta batuera eta euskalki, eta ematen du etxaiak gara latano. Eta ez, bestelako behar izan batzu ditugu, bestelako urrats baten gauz, guztia baliogarri izan daiteke, Asierretin on moduen, erabili egin behar dugulako. Ez da euskalkiei buruz be bai, hori galdetu nahi zut. Noski, euskara batua, formala, eta hortik, era informal baten erabilitako gakoak. Esan dezagun guk hemen liburuan bildu duguna, dena dago euskara batuan jarrita, esan dut, guretzat EITB-ko sortzaileentzat eginda dagoelako, ez da gure beharra euskara batua da, baina euskara batua nik liburuan nolabait esaten dut, zubi bat izan litekeela. Euskalkietatik batura ekartzeko eta batutik euskalkietara eramateko. Eta euskara baturik gabe, zubi hori ez da existituko, eta hor eten bat gertatuko zaigu. Orduan, batuaren garrantzia hor dago, baina dena dira garrantzitsuak, bai euskalkiak, bai batua dena dira garrantzitsuak. Bai, hemen hori da, iaski, denba guztin ematen dut zuria ala beltza ez dakiz zer. Erregistro aldaketa oso importantea da, eta gure ikaslek askotan hori... Baina ez da idotzen terue da, bale. Falta zaila erregistro, eta orduan ze gertatzen da, erregistro aldaketa horretan gaztelaniara jotzen dugula, askoz ere zabalduago daudelako, bain bat gauza esateko, hori ez, ni guain ari nintzen, behiratzen, eolako, demonio baino gogorragoa zera. Ez da inzaia hori esatea, ez? Esateko osasuntxu zaudela, edo horrelako gauzak ez. Daude horrelako gauza jasota, zu kontauko diguzu hobeto, baina daude ez bakarrik errefrauak eta horrelako kontuak, eta... Bai, errefrauak, eskara konturatzen, baina normalean hitz egiten dugunean, gure diskurtsoaren zati handi bat esaldi eginek eta errefrauek eta osatzen dute. Ez gara ibiltzen asmatzen denbora guztian, horre non gordeta daukaguna erabiltzen dugu, ezta. Eta apur bat, esaten ari garenaren aritik, ez da, esate baterako, ze gertatzen da eskolan euskaldun duden pertsona batekin, esaterako gustuaren edo gustuen esparru horretan sartu ezkero, gustatu ikasi dugula, edo ikasi dugu gustatu, edo ikasi dugu atsegin izan. Eta gero, taberna batean, edo diskoteka batean, edo nik ezakiteko akampadan, edo olako leku batean, gustuko pertsona bat ezagutzen duenean zer esango dio? Gustatzen zatzaizkit ez behintzat. Ze hori sekula... Edo gustuko zaitut, edo olako zerbait. Gustuko zaitut dinotzen honok, etorrita, ikustu, hola. Esan diozu iazki norbaiti hori, sekula. Esan berko zaio, mola didazu, edo zurekin gustatuta nago, edo olako gauzak esan beharko. Gustatzen azuaz egoten, gustatzen aizuaz, olako zer. Olako gauzak, baina, landu behar da, ereduak, esaterako komikietan pentsatuta dago hau asko. Komikietan onelako gauzak sartuko balira, gaztei begietatik eta sartuko litzaieke hainbeste gauza. Horregatik esaten izun, baliabide erakargarrietan ipiniz eta hori, eta gero, bai ETB-ko filmetan edo saioetan edo bestelako gauzetan hasita erabiltzen, hemen ere eredu eman beharko genuke zenukete, eta denok sartzen gara tartean, ez? Eta noiz behinka, gaur, hauxe eta bestea. Egiten dira olako saiak ere, eta badauz programak Asierrak esaten duen moduan, eta badauz irratsaio konkretuk eta gaztea eta bar urte asko dalako horrelako estrategiak badaudela. Ez ara hasiko sortzi botaten egunien, baina tarteka sartu. Hori oso artifiziala gertatzen da, baina horrekon ere, Twitterren gendela, Twitterren hor, biziatxiok ikusten, esatari batek esan zuen hitz bat, eta jende guztia, bira zeitz politia ez dakiz zer, eta gero beste batean bestek erabili egin zuen, eta beste baten gero proposatu gaurkoitzan ipintzeko, eta ez dakiz zer, eta gero hortiken tire eginez, pixkanaka sartzen dira horrelakoak, ez da? Orduan, nahi bintzat, hori, iruditzen zait, honek guain hemendiken, lehenengo, zuri ze gustauko litzaizuke zei bilbide egitea material honek edo norantz jotzea? Nik nahi nuke, lehenengo eta behin, eta
hori EITB barruan antolatu behar dugu, bueno, lehenengo eta gioilariekin eta olako, esan dezagun, proselitismo kanpaina bat egin behar dugu, bueno, material hau ezagutu dezaten eta erabil dezaten. Eta gero, kanpoan, EITB-tik kanpo, esan dut, antzerki gile, zinema gile, komiki egile, olako jendearekin, sorkuntzaren munduarekin harremanetan jarri beharko genuke, bueno, hau aintzat dezaten eta erabil dezaten. Ze, gazte bati ezin diozu liburua eman eta, bueno, hemen daukazu, ez. Gazte bati, hori, Twitterren esaldi barregarri batzuk edo telefonora heltzen diren, mugikorrera heltzen diren meme barregarri batzuetan onelako gauzak txertatu ezkero, hori da ikasteko bidea. Liburutik ez dut ikasiko. Liburutik ez dut ikasiko. Apurtxu bela burbilduz, hizkera kolokiala zer den aipatzen zu, ahoskera bebai. Bai, karo, hizkera kolokiala ez da bakarrik. Bueno, hitzen bidez azaltzea, hiztegiaren bidez azaltzea erreza da, baina hizkera kolokiala gauza guztietan igartzen da. Ahoskeran, sintaxian, ze zaldi mota egiten da lagun artean hizketan ari garenean. Normalean esaldi sinpleak egiten dira. 3 lerroko esaldirik nekez egingo da. Eta esaldi luzeak egiten direnean ere, bueno, mota jakin bateko esaldiak erabiltzen dira. Erabiltzen dira esaterako, esan dizut etorriko naizela. Hori kompletibo bat da, esaldi osagarri bat. Bueno, era horretakoak bai erabiltzen dira, baina kontsekutibo bat, hain da handia ezen egunen bat. Non, ez dakizer, Hori ez da erabiltzen. Bueno, horrek gauzak, olako gauzen jakitun egon behar dugu gazteentzako edo gioiak idazten direnean, era horretako gauzak sortzen direnean, era horretako materialak sortzen direnean, ze batzuetan, oso literaturara jotzeko joera dago, eta, bueno, hor jakitun egon behar dugu mugak non dauden. Asierra, adibide batzuk ikusi ditugu, eta gustatu aipatu didazu lehen, ditugu batzuk bebai, hil esate baterako? Bai, bueno, hil da, ematen du ikastolan beste berbarik ez dugula ikasten, baina euskeraz 8.000 hitz eta 8.000 modu daude hil esateko. Gainera, hil aditzak adiera bidauzka, lehena da zendu edo norbera hiltzea, eta bigarrena da erailtzea, beste pertsona bat hiltzea, eta bai baterako, bai besterako, euskeraz, bueno, esaterako beste inor edo hiltzea, akabatu, tragatu, bueno, hemen dauzkagu bilduta, ezakit, bueno, pila bat daude. Bai, ni hor ikusten nahi nintzen bat, oso aproposa, azken trago hartzeko esateko, agurrekoa edan. Bira, ze polite, agurrekoa edan. Eta ikusten hau nintzen hau meme batean bezala, ez? Agurrekoa oso bizuala bezala ikasteko sartzeko horrelakoak. Orain danatiz agurrekuek, Orain danatiz agurrekuek. Bueno, bai. Batzen gara bakotxien agurrekoa edaten ari gara. Bai. Baina, bueno. Baditugu beste adibidatzok, aukeratu beste bat, aukeratu zeu? Bai, Asier bat? Esaterako hemen badaukagu sarrera bat asko gustatzen zaidan eta da jendea. Ez gara konturatzen jende aipatzeko zenbat modu daukagun euskeraz, esaterako lanbidea gogoan hartzen dugun, ez da? Bueno, hemen irakurtzen hasiko naiz, polita dielako, apaisa. Apaisari esateko, belea, bele beltza. Bizajue, jode. Edo, ez dakit, poliziari esateko, plakaduna, somorroia, udaltzaineri esateko txinela, edo ertzaineri esateko txangurroa, edo guardia zibilari esateko txapelokerra. Bueno, gauza asko daude. Orduan, bueno, apur bat honek eskatzen du, apur bat klabe honetan jartzea, eta begiratu daidan, ze erabildezak edan hemen. Beharrizan hauek, astu zaidalako aurretik aipatzie, maite zaztu, esango duzuna. Apurtxu bat historia kontatzen hasten dalako Asier nondik sortu den, ez da? Eta nau zelan datorren atzetik, fikzioa esate baterako, egin behar zaigu, ondarrauak ikustetik gatoz, ez da? Egin behar zaigu erakargarri eta sinizgarri hori dena. Hasi berriakekin sortzen dan, 80ko hamarkadan, sortzen dan, gaztiei zuzenduta erakargarri izan behar dan serie bat, horra eta azten da, hau guztia bebai? Bai, orduan hasi ginen honen gainean pentsatzen. Lehenago ere, esan beharra dago, hemen ez dago kontatuta, baina lehenago ere esan beharra dago ertzainak seria egon zen. Bai?
Eta orduan ere sortu ziren esate baterako gorpuari esateko. Gogoratzen naiz, horrekin ibili ginela 8.000 buelta ematen gorpuari esateko. Pelikuletan eta espainolez ohitu gara han encontrado un fiambre. Orduan, euskaraz gorpu bat aurkitu dute, olako zer baten girotuta oso gogor egiten zen. Eta hori ibili ginen, bueltak ematen da, ze asmatu hori esateko da, azkenean odolki. Pentsatu benuen da, odolki bat aurkitu dute, odolki bat agertu da, eta hori erabili zen, eta hemen dago jasota esate baterako. Eta Hasiberriak aipatuta, gaur egun esate baterako ze arrakasta izan duen Merlik, zer izan behar den, hain arrakastatsua den serie bat katalanez sortzez, eta orain da Gazteei zuzenduta eta bar, hau guztia bikoiztie... Gaur eguneko kodiekin asko aldatu da lako 80-ko nabe, bai? Hor, Merlirekin, zoratu egin ginen, ze Merlin katalanez eta gazteen arteko hizketa oso hizketa bizia zen. Gainera, ez dakit, irakurri duzuen Merliri buruz egin diren azterketak eta aktorek eurek esaten dute, sortzaileek eurek esaten dute, gazteak oso libre usten zituztela, aktoreak oso libre usten zituztela, euren gauzak esateko euren erara. Eta horrek ekarri zuen gero, jatorrizko bertsioa, oso bertsio bizia izatea, eta horren aurrean euskarazko bikoizketa egiteko ibili ginen, hau gauza asko landu genituen, hemen daude jasota guztiak. Liburu eskuratzeko, UEUn kaleratuta, UEUen web horrian eskuragai daude bai, eta esaten gabiltzena, jende askok badaukalako interesa eta erabilgarri izan daitekelako leku eta esparru askotan. Asier zebake, kaleratuta ikusita, hemen dagoen lan dana eta gero, kaleratu, erakutsi, eta lanien jarraitu beharko dugulako, honekin guztiarekin, honek daukan garrantziarekin. Eta honekin lotuta, sare sozialei lotutako sortzen diran hitz guztiak, eta dena, hor... Maite, plagiorik egiten baduzu zure eguneko hitzerako, esan nondik atera duzu mesedez, Ai, nik beti txio guztietan ez dakizeinek proposatu. Orduan, proposau jazue eta hola jarriko dut gaurko. Nik hemen, bira zertan, hemen txain hitzen eta sexurako gustagarria atera zait, ez dakit. Eta orduan, Kristoren ganadua edo ganadu ederra, badaukezu gaur hitza. Edo hitza baino esapide esateko. Azken agurrerako, azken trago barik abitz. Azkenien, beharko dugu ziozer ganadu edo traguri aurre egiteko. Maite goini, placer bat azua zegotie. Asier zorion, gineko lan agaitik, eskerrik asko. Etortziar, narratxaldeko bostak dira, puntu-puntuan agurrezateko unea guretzat inorrez mugitu, saioa Martija dator.